errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Kaixo adiskideak, ongi etorriak izan zaitezte 10. geltokira. Euskal deklinabidearen tunelean jarraitzen dugu. Gaur hiru kasu berri aztertuko ditugu. Hasi Euskal deklinabideko prolatiboarekin hasiko gara, nortzat kasuarekin alegia. Ondoren Euskal instrumentalari emango diogu begiradatxoa, zerez kasuari hain zuzen. Eta bukatzeko Euskal partitiboa lik izango dugu mintzagai. Has gaitezen bada lanean. Nortzat deklinabide kasuak ez du aparteko zailtasunik, mugagabean deklinatzen da bakarrik. Baina nortzat kasua, gainerako kasuak ez bezala, loturazko erik tartekatu gabe deklinatzen da. Gizontzat daukazun horrek egin du. Artitzat hartu dut. Ikerren neskatzat hartu zaitut. Nortzat deklinabide kasuaren galdetzaileak bi dira. Nortzat eta zertzat. Esanaiari dagokionez, bi adiera izan ditzake. Ikus dezagun. Zu Mirenen neba zara. Ez, nik ez daukat arrebarik. Nereak Mikel Mirenen nebatzat hartu du. Nereari Mikel Mirenen neba dela iruditu zaio. Ez aldaukazu arrebarik. Ez. Eta nahiko zenuke? Bai. Ba, nire neba izango zara. Nereak Mikel nebatzat hartuko du. Nereak Mikel neba bihurtuko du.